zaila da, batzen bat, bai, zer uste galdela dena behitima. Eskidea Gaur, datorren larun batean, abuztuaren 10ean eta Donostiako aste nagusiaren baitan, egingo dugu manifestazioaren berri emateko deitu zaituztegu. Goragoaz Euskal Errepublikarantz, Lemapean egingo dugu manifestazioa, arratsaldeko 5etan, hartzai honetik abiatuta, eta Euskal Errepublika aske eta libre baten alde bertan bizi nahi duten herritar oro bertaratzera deitu nahi ditugu. EH Bilduren komunitate zabala osatzen dugun emakume eta gizonezkok, festa eta opor garaian ere gure aldarrikapenez ez gara ahazten. Argi daukagu guk herri libre batean bizi nahi dugu, berdintasunean oinarritutako Euskal Herri burujabe aske eta independente bat nahi dugu, eta horretan ari gara lanean. Horretan ari gara lanean egunero, bakoitza bere esparrutik, eta gero eta gehiago gara Euskal Errepublika horren alde ari garenak. Bidea oraindik egiteko dago, baina baikor izateko arrazoiak baditugu. Izan ere, azken urteetako eta batez ere azken hilabetetako joerek hori erakutsi digute. Batiz bat, azken hauteskundeetan izandako emaitzek. Udal eta foru hauteskundeetan, Ezker Subiranistok inoizko emaitza honenak lortu ditugu. Eta Espainiako Kongresurako hauteskundeetan, ERC-rekin batera sortutako ententeak, erabaki horra izatea lortu dugu. Beraz, gero eta gehiago gara, gora goaz, Subiranista ezkertiarrak. Eta guzti hau, ari da momentu historiko konkretu eta zehatz batean gertatzen. Hain justu, Espainiako estatua inoiz baino ahulago dagoen momentu batean. Orain dela ia bi urte, Kataluniako referendunak argi erakutsi zuen, Espainiako estatuaren zimentuak ahul daudela, eta Espainiak independentistei eskaintzeko daukan gauza bakarra errepresioa eta indarkeria dela. Espainia ahul dago eta hori argi eta garbi ikusi dute Espainiako eskuin muturrak. Inork baino lehenago ikusi du eta maskara eta mozorro guztiak kendu dituzte argi eta garbi esateko zer nahi duten beraiek. Espainia bat eta bakarra nahi dute. Guk esan dugu, guk gure esku dagoen guztia egingo dugula, PP Ciudadanos eta Boxek osatutako trifatxitoari aurre egiteko eta Euskal Erakundeetan inungo botererik izan ez dezan, eta hori da injustu egin duguna Nafarroan, azken egun hauetan, eta hori da Espainiako Kongresuan ere egin genuena. EH Bilduk esaten duena egin egiten du, eta egiten duena esan egiten du. Eta beraz, berriro esango dugu, gure esku dagoen guztia egingo dugu, Espainiar ultraeskuinak instituzioetan botererik izan ez dezan. Ez da kasualitatea beraz, Ezker Subiranista gero eta indartsuago izatea, ez da kasualitatea, Espainiako eskuin muturra gelditzea lortzea, ez da kasualitatea, gu determinanteak izatea. Hau, azken urteetan eta hilabeteetan, milaka herritarrek isilan egindako lanaren ondorioa da. Esan bezala, Euskal Errepublikarako bidea egiteko dago oraindik, baina gero eta gertuago dago. Goragoaz, Euskal Errepublikarantz. Eta hori demostratzeko eta erakusteko momentua larun batean izango dugu, aukera paregabea, esan bezala, arratsaldeko 5etan, hartzain honetik abiatuta.